Garondoan, da Gorka Berezi Hartuak Alberdania argitaletxearekin kaleratu duen lehen eleberria. Liburu arrakastatsu baten ondoren, blokeatuta geratu den idazle baten istorioa kontatzen du lanak. Donostiara itzulita, iraganeko pertsona eta zauriekin egingo du topo berriz ere. Idazkera hipnotiko eta zirraragarriaren bidez, Euskal Gatazka bizi izan zuen azken belaunaldiaren ispilu hautsi bat eraikitzen du egileak. Nobelaren hasieran aurkitzen dugu idazle bat, nobela arrakastatsu bat argitaratu zuena, Bartzelonan bizi zenean, baina geroztik halako sormen krisi batean sartuta dago eta Donostiara itzultzen da, justu Donostia kultur hiriburua izan zen 2016 urte hartan. Eta han dabilela, bere lanarekin zer egin ez dakiela, eta abar, batean topo egiten du bere ikaskidea izan zen persona batekin, eta ikaskide horrekin topo egitetik aurrera hasten da gogoratzen ikasle garai horiek, beraiekin batera ikastolara joaten zen beste pertsona bat, une horretan, historiaren une horretan kartzelan dagoena, etako kidea izateagatik. Eta, hortik hasten da nolabait, hiru pertsonaia hoien istorioa berrera ikitzen, baina, modu irakurleak nabarituko duen moduan, modu nahiko intermitente eta lanbrotsu batean. Nobelaren garaia 2000ko hamarka da eta 2010koaren artean. Bi garai hoien artean dabil istorioa, eta, nahiko garai berezia izan zen, eta gazte belaunaldi hori izan liteke Euskal Gatazkan parte aktibo izateko izan zen azken belaunaldia, ez? Orduan, belaunaldi horretako kideen, egoera desberdinetako kideen inguruko novela bat ere bada, izan zen garai nahiko goraberatsu bat, hainbat gertakari politiko horrengatik, eta gertakari horiek nahita edo nahi gabe zuzenean eragiten diete novela honetako pertsonaiei, eta behin beste momentu historiko batean eta sartuta daudenean saiatzen dira gogoratzen hura zer izan zen, ez? Hor dauzkate oroitzapen batzuk, behar bada urtetan gordeak edo beren buruari ere kontatu nahi izan ez dizkiotenak, eta horiek berrera ikitzeko lan bat ere egiten dute. Pertsonaia nagusiak hiru dira, hasierako narratzaile bat izenik ez daukana, Bartzelonatik Donostiara itzuli den idazle hori, bestetik Alex, gazte hernaniar bat, kazetaria dena, eta hirugarren pertsonaia litzateke Alicia, eta dala, etako kide bilakatu zena, eskola ikastolan amaitut handik urte batzuetara, ez? Badira pertsonaiak, beren lekutik kanpo daudenak, hasierako idazle hau adibidez, berez Donostiarra da, baina Bartzelonan pasa ditu urte asko, naiz eta han ere ez zuen bere lekua guztiz aurkitu. Alexen kasuan ere, batez ere Bilbon gertatzen da, ara kazetaritza ikastera doanean, Leioara kazetaritza ikastera doanean, hango gertakariak dira nagusi novela honetan. Eta, Aliziaren kasuan da nolabait, berroa da novela honetako pertsonaiarik, ezakit, misteriotsuena edo, besteen bitartez ezagutzen ditugu bere inguruko xehetasunak, badago noski bere militantziagatik gertakari batzuk klandestinoak izatea eragiten du, eta lanbro horrez inguratuta edo agertzen da novelan, eta horiek lirateke hiru pertsonaia nagusiak. Gero, beste hainbat ere gurutzatzen dira, historioak aurrera eginela, eta badute beren garrantzia ere, baina nagusiki hiru horien inguruko litzateke novela hau. Bilatzen nuena zen estetika bat oroitzapen entzat, ez? Memoria ulertzea, baina memoria mekanismo bezala. Ez memoria normalean erabiltzen dugun bezala. Iruditzen zait askotan oroitzapenei aplikatzen zaiela halako indarkeria lineal bat, ez? Hau gertatu zen, gero beste hau, eta gero beste hau, eta horrela kontatzen ditugula gauzak. Eta nire inpresioa da, gauzak ez ditugula horrela gogoratzen normalean. Etortzen zaizkigu oroitzapenak askoz ere modu sakabanatuagoan, eta gero
Hoiek arilkatzen saiatzen gara, gure buruari koherentzia bat ematen, eta bueno, pixka bat memoria ulertzeko modu horrekin jolastu nahi izan dut, ez? Gertakari desberdinak saltoka bezala agerraraziz, hoiek arilkatzeko eta koherentzia emateko saiakerak, baina saiakera frustratuak kasu askotan, eta horrek denak ere eragiten du, egotea alako, bueno, badira segurazki identitate krisi nahiko potenteak dauzkaten pertsonaiak ere hemen agertzen direnak, ez? Ez daukate beren buruaren irudi jarrai bat, eta batzutan atzera begira jartzen direnean, nik esango nuke harritu ere egiten direla. Bizi izan zituzten gauzekin eta tokatu zitzaizkien gauzekin ere, askotan beraiek erabaki gabe, ezta. 2016 urtean bertan hasi nintzen, hor eszedentzia txiki bat hartu nuen argiatik, eta joan nintzen mundakara, han lagun batzuk utzi ziaten pixu bat, eta han idazten aritu nintzen oso gustura. Baina gero, prantxara, argiara bueltatu nintzen lanera, eta ez da lan bat, segurazki nik behintzat oso errez uztartzen nuena novela bat idaztearekin, ezta? Orduan, denbora honetan guztian, joan naiz osatzen, gauzak gehitzen, oharrak hartzen, baina batez ere, nik uste novela bukatzeko azkeneko akuilua izan zela, orain besteak beste, Alberdania argitaletxean ere edizio lanak egiten ari naiz, eta momentu batean urteko edizio plana prestatzen ari ginela, proposatu nien, nik novela hau ere entregatuko nuela. Eta hor ja, kazetari on bezala, entrega epe bat edukitzeak lagundu zidan ere, jan euskan testu pila horiek azkenik ordenatzen, falta ziren zatiak osatzen, eta novela azkenean bukatzen. Orduan, prozesu nahiko intermitentea izan da, nik uste ere, denbora horrek berak mesede egin diola historioari. Egitan hau duela 10 urte edo 9 urte argitaratu izan balitz beste historio bat izango zen, eta segurazki orain naizen irakurle honek, behar bat ez nahi beste estimatuko, eta nik uste dut, orain behintzat emaitzarekin nahiko gustura gelditu naiz eta inoiz ez garen gustora gelditzen idazten dugunarekin, eta buruan daukagun novela perfektu hori paperera eramatea niretzat behintzat ezinezkoa den, baina behintzat orain goarekin gertuago gelditu naiz buruan eukan asmo horretatik, segurazki prozesu honen hasieran duela 10 urte egin izan manu, argitaratu izan manu baino.